I'm so tired of playing with. Kirolaria da gure hurrengo gonbidatua. Osasunan jokatzen du Lizarrako semea, min hartuta, jokatu gabe egonda azken hilabeteotan, Oier Sanjurjo, egunon eta ongi etorri. Mi esker egunon. Osasunako kapitaina, ardura handia da eta are gehiago garai hauetan. Bai, ez da, ardura handia da. Olako egoeratan ere, moderatzaile bezala ibili bazalako, ez, eta bozera maile ere taldearen iritzietan eta egoeratan, eta, gauzak bere modu goberenean eraman ez. Iruñera etorri zara bizitzera, Lizarrako semea zarela esan dugu. Iruñean bizizara, gustora bizizara? Bai, nik beti izan dut Iruñarekin lotura handia, ez? Ni Iruñan jaioa naiz, eta 18 urte arte Lizarran bizi izan arren, 18 urtetik ona beti Iruñan eman ditut urte guzti hauek. Zeltara joan nintzeneko urtea ez ezik, besteetan orokorrean hemen bizi izan naiz, eta Iruña ongi ezagutzen dut. Aita familiakoa, duela gutxi izan zinen guraso, ez da? Bai, orain dela hilabete eta erdi eskaz, martxoaren 3 izan zen, eta oso pozik eta harro nago bai. Eta lo egiten duzu gabetan? Egia esan, kriston sortea dugula uste dut, zen oraingoz gau bakar batean ere ez du gerrarik eman, eta egia esan eskertzeko bai. Semeak dituzten futbolariek, seme-alabak dituzten futbolariek, gola sartzen dutenean keinu jakin bat egiten dute, ezta? Edo beraien emaztea, edo neskalaguna urdun dauenean ere berdin egiten dute, ezta? Kamisateren azpian sartzen dute baloia. Bai, nik nahiko nuke ere hori egin, ez? Horretarako gola sartu behar da, eta ni irrikan nago, ez? Gola sartzeko eta taldeari laguntzeko. Gol gutxi, ezta? Azken aldian. Bai, egia da, demoraldiaren lehenengo zatian, golak egiteko errestasunak genituela, baina hau badakizu boladak direla, eta baramagu 11 partido uste dut garaipena zer den jakin gabe, eta hori partida asko dira, horregatik gauden tokian, eta azken aldian ere gola sartzeko zailtasuna handiak, ez? Ez dakit zer gertatu den, egia esan, baina azken 3 golak, 2 penaltiz eta aurreko igandekoa, ez? Numantziaren atera 2 aldiz jaurti zenuten baloia horrela golak lortzeko nahiko lan, ez da? Bai, klaro, azkenean gola sartzeko atera jaurti behar da, ez? Baina nik uste Numantziaren kontrako partidan, bai eta Sportingen kontrako partidan, azken partida etxean, ez? Nahiko aukera sortu genuela. Eta nik uste dut bide horretan ongi ari garela, ez? Azkenean iritsiko da lana ongi eginez, iritsiko da berezi dugun saria. Zure hitzak dira, kezkatuta nago, baino badago denbora oraindik ere. Bai, hori da, ez? Azkenean ez da harritzekoa kezkatua egotea, ez? Gora hauetan, normala izango zena zen kezkatua ez egotea, ez? Horrek esan nahi du, horretan ardura daukagula, eta taldea bigarren mailan mantentzea nahi dugula, eta badago denbora bendikan, noski, jetxera postutatik at gaude, baina egia esan oso hurbil ditugu jetxera postuak, eta gauza serioa da, ez? Aurrera begira, zenbat norgehiagoka gelditzen dira? 9 nik uste dut, ez baina ez. 9 final. Bai, hori da, azkenean, final, azkenean askotan esaten dugu finalitza, ez, baina ez da realitateki ez da horrela, ez, horrek ez du, esan nahi dute oso importanteak dira geratzen dien partida guztiak, baina ez dute final kutsu hori, esan nahi dute oraindik urrengo partida jokatu ondoren beste 8 izango dira eta aukera badago oraindikan. Baina egunetik egunera eta aurrekoan aitortzen zuen Jose Manuel Mateok, gero eta gutxiago gelditzen dela, ezta? Begiratu ditzagun estatistikak eta taula. Jetxiera postuetatik puntu bakar batera zaudete, 33 puntu dituzue eta gora begira urrengo taldea Mallorca da eta 5 puntura daukazue 38 punturekin. Hor ere zulo bat ere badagoela gora begira, ezta? Bai, eta pena izan zen, ez, aurreko igandeko partida irabazi ez izana,
Ze nola, pues, 35 puntukin jartzen ginen, eta Mallorca eta bezalako taldei ere beldur hori sortuko genioken, ez? Baina, haizu ezin izan zen, eta egia da, atzera begiratzen badugu, orain dela 11 partidu, 30 puntu genituela, ez? Eta orain 33, azkenean horrelako zenbakiekin horregotea normala da. Orain ere epailea kontra ditugula ematen du. Bueno, ez dakite, nik beti epaileekin nahiko ulertzen dut, ez? Epaileen lana ez da batere erreza, baina egia esan, bueno, nik uste dut gehiago kentzen digutela eman baino, ez? Eta nik uste dut hori izan dela azken urtetako tonika, nik ez dut gaizki pentsatu nahi, baina gaizki pentsatzeko arrazoiak badaude egia esan. Ahul dago Osasuna berdegunean, eta Osasunaren egoera instituzionala ere nahiko zorabio karrusel batean dago, ezta? Karrusel deportibo batean. Jokalariengan badu eragina horrek, esan nahi dute, gertatzen ari den guztiak, iruzur susmoak direla, kartzeleratzea, kargazki horiek, ezta? Epaileak... Bueno, a ber... Beste behin ere galdera hau egin diat eta nik ez dakit zehazki esaten guregan eragina duenik, ez? Batzuengan eragin gehiago, beste batzuen bakoitzaren pertsonalitatearen arabera, ez? Baina egia da nik uste dut urte osoa kontutan hartuta denetik pasatu den urtea dugula, bai kirol mailan, instituzionalki, ez dakit, dena gaizki kontra izan dugu, ez? Eta olako egoratan ere, eguneko egunean egotea zaila da, ez? Azkenean nik uste dut influentzia puntu bat ere badagoela bai. Aldageletan hitz egingo duzue, ezta? Argazkia ikusi balen baduzue Artxanko kartzelan sartzen, urrengo egunean horri buruz hitz egingo duzue, edo Bizkai entzun balin baduzue El Largueron hitz egiten eta aitortzen Osasunan diru irteerak gertatu direla eta kontrolik gabekoak izan direla, horrek guztiak urrengo egunean ekarriko du komentario batzuen artean. Bai, noski hori ebitezina da, ez? Eta gu egia esan zur eta lurreratu ginen olako komentariokin eta olako gertakarekin. Baina lehenago esan dizuana, ez? Ez da hori bakarrik da, aurre denboraldia hasi eta ez genekien bigarren B mailan egon ginen edo bigarren mailan, ez genekien ze jokalarekin kontatuko genuen, denboraldia hasi eta lehenengo partian ni lesionatu nintzen, urrengoan Jordan López lesionatu zen, fitxen limitazioare izan genuen, 5 jokalari internazional ditugu eta hoien falta ere sumatu izan dugu hainbat jardunalditan, ez genuen presidente finko bat, gestora bat genuen, abenduan iritsi izan presidente berria, kriston mugimendu pila izan da, ez dugu aste normal bat izan edo lasai bat izan, urte osoan zehar, eta olako egoratan ongi mugitzea ez da bat erreza, eta hori ulertzea nahi nuke zaletuek, ez? Gero taldeko kide bat ere susmopean jarria izan da, ez da? Kapitaina, aurreko kapitaina, Puñal. Bai, bueno, berak deklarazioak egin zituen eta azaldu zuen esplikatu beharrekoa, nik ez dut dudari beraekin eta hala azaldu nuen ere. Jende berria oso gaztea eta esperientzia dunak berdegunean. Nolakoa da bi taldeen uztarketa? Esan nahi duzu jende gazte berria oso gazteak zaudete, bai. daude, bai. Zure gaztea zara, baina esperientzia dunak ere bazaudete, ez da? Bai, azkenean, esan bezala oso gora beratxo izan denez, oraindik ez du heldutasun hori hartu taldeak, ez? Jende esperientzia duen eta jende berriaren arteko edo gazten arteko kombinazio hori ez da oraindik ez da lehertu, ez? Badakit berandu duela, baina nik uste dut oraindik talde honek ez duela bere onena eman, eta espero dut aurrerantzean esperientzia duen jokalariekin eta gaztetxoen indar eta ilusioekin gauzak asko zede hobe egitea. Arrobi gorritxoa nola dago? Bueno, Arrobi gorritxoak beti eman beharrekoa eta momentu gara hilatza hauetan, agian aukera eman zaie jokalari batzuei, agian beste egora batean ez dutenak errez izango aukera hori, ez dut esaten ez dutenik merezi, baina egia esan hor ditugula 8-10 jokalari gazte eta horiek denbora ere behar dute heldutasun puntu hori hartzeko. Non dago Jan Urban?
Bueno, berarekin harremana badut, harremana izaten jarraitzen dut, baita Kiburekin ere, eta bueno, hemen barna jarraitzen dute, Osasuna taldea jarraitzen, beraien taldea delako ere, eta bueno, kezkatuak ere egoerakin. Bertan bizi dira? Bai, hori da nik azken informazioa daukan. Ez daude Polonian orduan. Ez, nik ustut ez. Jose Manuel Mateo. Mateo hartu zuen Urbanen lekukoa, eta hasi dira zenbait bazterretan atzelari Gorritxo Oiaren, gaurko entrenatzailearen lana zalantzan jartzen. Azkenean zerbaitekin hitz egin behar da, zerbaiti leporatu bat zaio errua edo... Azkenean gu saiatzen gara bai Urban, bai taldea, bai Mateo, bai zaletuak, bai direktiba eta denak saiatzen gara gauzak aldugun hobaren egiten, ez? Hori horretan ez dugu dudarik, ez? Ta azkenean normala da ere, azkenean zalantzan jartzea Mateoren lanaz, eta badugu ja 5-6 partido ezakit berarekin, eta astero damakigu esaten iritsiko dela garaipena eta ez dela iristen, ez? Baina nik uste dut zaletuei eskatzen diot berriz ere pazientzia puntu hori zen egiten ari garen lanak nik uste dut egokia dela eta behar den bezalakoa dela eta geratzen dien 9 partida hauetan emango dugula, aurpegia emango dugula. Armailetan sentitzen duzuena gaur egun? Zer da, hotza, beroa, epela? Kriston berotasuna gauden egoeran egonda, ez? Nik uste dute zaletu honen portatzeko era txalotzekoa dela, marrekoa dela, beti egon dira eta beti izango ditugu, hori ez horrekin ez dugu dudarik. Igandean, Ponferradina. Bai, larun batan, ez? Larun batean, igandean, asteburuan. Hori da. Pentsa, 7. doa sailkapenean, ekipo zaila, talde sendoa, landua eta gauzak zail jarriko dizkigu seguro. Hanka, nola daukazu? Badirudi hobetzen ari dela poliki-poliki, ez? Ez da aztu behar, hasieran nahiko komeriak izan ditula infekzioakin, eta martxoaren erdialdera egin nuela debuta, eta hori aipatzekoa dela, ez? Milabete asko dira, eta hankak bere denbora behar du, ere. Denboraldiaren hasieran hartu zenuen min, ez da? Lehenengo partian hain zuzen. Nola gogoratzen duzu momentu hori? Bueno, amorruz, zen nik egia esan banituen sensazio ikaragarri honak, ez? Aurtengo horre demoraldian, eta indarrakin nengoen, fizikoki, bai baloiakin ere gustora, eta taldeari laguntzeko prest, eta banekien egora horretan taldeari asko lagunduko niola, ez? Eta amorru handia zen, gero behin lesioa izan da, mina hartuta, kanpotik ezin taldeari lagundu, ez? Eta egora horretan egonik, nik ere nahi nuen taldeari lagundu, eta ezin nuen. Hankan izan duzu, lotailu gurutzatuen, ez da? Lesioa, aurretik ere, antzeko lesioa izan zenuen. Bai, justu berdina, baina aurreko beste hankan, bai. Horiek izan dira gutxi gora bera, zure 2 lesio nagusiak. Bai, hola, bakizu, azkenean, goi mailako kiroletan aritzen zaenean, hori da daukazun arriskua, ez? Edo, azkenean unean egon bazala, eta lesioak inevitableak direla, ez? 7 hilabete jokatu gabe, luzeak egin zaizkizu? Bai, batez ere esan dizuanagatik, ez? Ikusita taldearen zailtasunak eta egoera, ni kanpoan nengoen, eta kanpotik ezin nuen zuzenean lagundu, ez, taldea zelaian, eta nik egiten nuen alnuena aldageletan, nire lagunei, nire taldekidei animoak ematen, eta gauzak esaten, baina, karo, batek nahi duena da, futbolaria izanik berdean egon, ez, eta berde zelaitik lagundu. Noiz egon zara kezkatuago, zuzeu min hartuta zeundenean eta etxean eta ezin zenuela jokatu edo orain, ez da? Nik uste dut biletan kezkatua, ez dakit esaten noiz gehiago. Egia da, nahiko nukela ez beste egoera batean hartu taldea, ez? Nire osatua nengoenean, igual taldea sailkapenaren erdian egonda gauzak errezagoak izango zen nietzako, baina hola tokatzen da eta horretarako gaude. Sisik zioen aurrekoan oso kezkatuta dagoela Osasuna taldearen egoerarekin gauetan
lo dagoenean, gainera, tarteka esnatu ere egiten dela, eta lo hartzeko arazoak ere tarteka badituela. Hala gertatzen zaizu, zuri ere? Bai, nik ere olako episodioak izaten ditut, ez? Amez gaiztoak. Amez gaiztoak ez dakitola esaten, baina pues bai, lokartzerak orduan, bueltak ematen dizkiozu buruari, ez? Egoera honetan, zaila dela, ez? Egoera honetan mugitzen, eta egia da tentsio asko daukagula gainean, ez dela urte erreza izaten ari, eta gainera, urtearen bukaerari begira ikusten da, ere, tentsio handiko guneak bizi izango ditugula, ez, hemendik aurrera, bukaera arte, orduan, ez da hori eramaten erreza, eta bueno, baina bala ere, ezakit, horretan profesionala gara, eta horretarako bizi gara ere. Dena den, esan ohi da, behetik gora, erresagoa dela bidea, normalean, denboraldi bukaeratan, ziztu bizian egiten delako gehiago, goratik, beherako bidea, ezta? Bai, nik uste dut ere, gure gainetik dagoen talderen batek ere, sufrituko duela, ez da luze egingo zaiola hemendik bukaera arteko bederatzi partida hauek. Eta egia esan, hor behan gaudenak, badakigula zegoratan gauden, eta egin dezakegun bakarra hobetzea dela, ez? Berago gestea, egia esan ez da ja behan gaude, eta egin dezakeguna bakarrik da gora begira. Lan fisikoa nola egiten den argi eta garbi dago, ezta? Entrenamenduetan eta taxoaren eta zuek egiten dituzuen ariketa fisiko horietan. Baina nola landu burua, ezta? Nola eutsi animoari? Hori nola egiten duzue? Psikologorik baduzue osasunan? Edo Mateo bera izaten da zuen psikologoa? Edo zuek jokalarien artean ez dakit kapitainak? Edo nola eusten zaio, ezta? Tentsio psikologiko horri? Bira, orain arte egia esan bakoitzaren pertsonalitateak egiten zuela, ez? Norberak altzuen moduan eraman egoera. Baina nik uste dut oso garrantzizkoa dela bai fizikoki eta bai mentalki prestatua egotea jokalaria, ez? Nik uste dut psikologia aldetik, taldeek edo klubek gobe esan da gehiago landu beharko luketela arlo hori, eta askotan entrenatzaileari ere tokatzen zaio psikologo papera egitea. Dena den, bereziki osasunan ez dago psikologoaren lana egiten duen profesional bat? Ez da, bereziki horla lan egiten duenik ez. Amaitu da entrenamendua, etxerako bidea hartu duzu. Aita familiakoa, semea zain. Zer bazkalduko duzue gaur? Mira, gaur nire jaieguna izan denez, nahiko goiz esnatu gara, aurraia zirelako hori esnatu delako, eta gozaltzera joan gara hiruak, eta ona etorri baino lehen denbora hartu dugu bazkaria erosteko eta goia erosteko, eta izokia jango dugu gaur. Kalean zehar ezagutzen zaituzte? Bai, gainera azken bola honetan gezta gehiago ezagutzen daute, bai. Dena den, hipster itxura horrekin bizarra luze utzi duzu, eta gainera argaldu zara apur batean, zagit, Asiako, Pakistan inguru horretako itxura daukazu apu. Bai, norbaitek esan ditere katxondeo moduan jihadistaren antza daukadala. Bueno, hemendik aurrera beraz, eutsi beharko diogu, ezta? Eta osasunak eutsiko dio, bigarren B maila hori bai zuloa infernua benetakoa izango litzatekelako, ezta? Bai, ez daztu behar, nik uste bigarren B mailara taldea jesten baldin bada, klubak pertsiana jetxi beharko duela, ez? Latza da egoera, baina errealitatea hori da, eta orduan hori ezin dugu jasan, ezin dugu onartu hori gertatzea, eta buru belarriari gara horretan, eta espero dut zaletuek apoio berdina ematea, eta gu horretan ibiliko gara buru belarri. Dena den, ala gertatuko balitz, uste duzu osasunak pertsiana jetxi beharko lukeela? Kasko horretan? Nik uste dut egoera jasan gaitza izango zela, ez? Bai, ekonomikoki batez ere, eta ezakit, orokorrean. Nafarroarentzat. Bai, azkenean osasuna dakigu zer den Nafarroarentzako, eta ezin dugu
permititu, hori gertatzea. Nik uste dut badugula taldea eta baitugula baliabideak ere bigarren mailan segitzekoa eta hurrengo urteetan plantilla itxuroso batekin beste gauza batzutan pentsatzeko. Futbolaria, jokalaria, Osasunan, Elizarrako semea, min hartuta egon den gizona, azken hilabeteotan, Oier Sanjurjo, Osasunako kapitaina, mila esker, eta nahi duzun arte, eta suerte handia izan. Bale, mila esker, gonbidatzen hau zuenean, etorriko nez. Aio, etxe honetako bazkidea gainera. Bai,